zen 2011 urteko bukaeran, eta lehen kontzertua eman genuen 2012 urtean gure institutuan. Zenbat urtekin, izan zen hori? Nik 15 urte nituen, eta 15, niko 14, lehenengo kontzertuak Julen baita trombolari hoiak 13 urte zituen. Osa, lehenengo kontzertua eman genituen, hori, gehienak 15, 14 urte artean. Txikiak, Bai, gurasoekin leku guztitara. Claro. Bale, musika sortzen hasi zinenetik orain arte, zer da gehien aldatu dana? Pues, ez dakit, gu, barrutik noski taldea ere aldatu dela, ez? Baina egia da, hasieratik geunden 8etatik 6 mantendu gara, 6 taldekide berdin. Orduan, barrutik jendea joan eta etorri da, baina oro har nukleo gogorra, ez? Jarraitzen dugu izaten bereinak. Baina bai egia da, beste urteetan panorama edo eszena aldatu egin da, ez? Eta guretzako ere, gu beti egon gara pixka bat hor, berdi sartzen, erdi horla, kontzertu handietan jotzen eta, baina ez da izan betianik horrela ere, orduan guretzat ere aldatu da, joan garela azten ere talde bezala, eta beste talde batzuekin, jotzen eta, ez dakit, estiloak eta, igual, ez dakit, talde bakoitzaren bere proiekzioa ikusteko modua ere, uste dut aldatu dela pixka bat. Hasi ginean igual, zen gehiago autogestioaren kultura hori, en plan zuk egin, zure buruaz alduzun guztia egin, eta orain igual dagoela beste ikuspuntu bat, igual profesionalagoa zentzu horretan, etekin igual ekonomiko bati begira egiten direla, edo, ez dakit, nire... Eta, gaur egun lantalde bat daukagu teknikariekin, eta baita ere, ezakit, gehiago zaintzen dugu zuzenekoa, gaur egun ere baita ere aitzakia da ongi pasatzea gure artean, baina gian lehen aitzaki bakarra hori zen, eta gauza berriak probatzea. Baina gira da, inbeste urte ondoren, eta baita ere eskatzen du profesionalizazio bat, eta baita ere, ez dakit, ekonomikoki baita ere rentagarritasun bat izatea, ez dakit. Hori bai aldatzen dela nahi gabez, hori ez da gure esku dagoen zerbait nik uste. Bale. Zer erronka eta onurak dakartza hainkidean hitzeko taldeak izateak? Onurak asko. Ze pasatzen dugu oso ongi, gure artean laguna gara eta kontzertu gutxitara joatea da goza bat, ze joaten gara 9 persona, gehi 2 teknikari, 11 persona, eta beti daukazu norbaitekin edo pilotara jolasteko, edo kafe bat hartzeko, edo norbaitekin txegiteko, beti da... Esaten dugu, normalean egiten ditugula, como kanpaldiak bezala, en plan, txikiak ginenean kanpaldi, venga. Eta da, asteburua, furgoneta hartu, eta motxilak, zakuak, eta venga, asteburu osoa kanpoan. Orduan, hori guretzat da onuraz, oso ongi pasatzen dugu, incluso futbolera jokatzeko edo ze gauza, gaude 4 edo 5 kontra, da nola... Claro, total. Bai, eta, hori oso polita da, ez? Eta, alde txarra, pizkat, alde berdinetik jota, hori antolatzea badaukala lana. Eta konpromesua behar da, eta lana, eta bilera asko, eta ensaio asko. Baina ez dakit, era berean ere ongi dago hori ere ez dakit. Lan hori egitea, ez? No se. Ikastetxeko irakasleak joaten dira zuen kontzertuetara? Bai. Gure zuzendari oia gaur egun kontzertu askotara etortzen den Dani telefonoa, Dagor berokian, nahi bezu ekendu... Berdin du, bale. Markatu, Ez, jarraitu. Hori, gure... irakasle asko baita ere, adibidez azokara gure gana hurbiltzen dira, baina, guretzako komikoa edo berezia da, lehen gure zuzendaria izana eta bere gelan askotan egon garela taldekide batzuk, ikasle oso onak edo traketxak izateagatik, eta gaur egun, beste ikuspegi batetik ikustu duzu zure irakaslea, eta beste harreman bat, baita ere guztiak heldu egiten gara. Baina, guapo dago zuk eszenatoki gainetik ikustea, berarekin hitz egitea, baina beste era batetara, baina, bai, irakasle... No son de esos profes que os decían, no vas a llegar a nada, y luego van y les dices, toma. Bueno, a ver... Yo he tenido eso, bai, Iturraman... Olvídate de esto, que luego no fírmame te va a dar este disco, nada. porfa. Bai, gortatu zego Iturraman, egia da, batzuk, errepikatzaileak izan gara institutuan, eta horrek baita ere askotan, 4 bat jartzea edo 5 bat jartzea eta noitz egite zuten. Baina gira da Iturraman institutuan guri aukera asko mandigutela
kontzertuak egiteko, gure institutuan egiten ziren kontzertuak, baina txozna gune bat izango baliz bezala areto nagusian, eta hori da, eta olentzerotan, Euskal Jaian, eta hori irakasleek ematen zuten aukera, haiek montatzen zuen soinu ekipoa, haiek eskaintzen zuten aukera kontzertuak egiteko, bazen baita ere, bueno, Iturrama beti izan da nik uste dut pixkatez berdina zentzuretan, baina musikaren arloan behintzat guri askatasun handia eman digute. Gero baita ere guk ez genuen gure partetik jartzen, ikasle bezala, baina behintzat musikan, bai Iturrama guri asko lagundu gaituela azteko eta referentziak izateko beste taldekiekin, pues aurreko urtetan jotzen zutelako, urte bat, guk baino urte bat helduago ziren, pues, sortzen ziren musika taldeak, eta guretzako zen referentzia lehenengo DBH-en 12 urterekin kontzertu bat ikuste institutan, hori da pasada bat. Orduan, zakit, bai. Pues que guai, que guai. Vale, euskaraz kantatzeak eta idazteak ateak izten dizkizuela, edo alderantziz aukerak ematen dizkizuela pentsatzen dozue? Ba, nik uste dut, pues, Euskal Herrian direla, pues, berez, ateak irekitzea, ez? Evidentemente ez dugu euskaraz abesten ateak irekitzeko, baizik eta, gure autua izan zen aspalditik, ez? Pues euskaraz egin behar genuela musika eta ezakit. Eta hori egia da, pues Euskal Herrian dagoen zirkuitoarekin, txosna zirkuitoak edo publikoa da hori, egia da ate asko irekitze dituela. Zentzurretan, jaialdi batzuk bakarrik adibidez egiten dute euskarazko musikariekin edo rollo horretan mugitzen diren taldiekin, eta ikusi daiteke dela nola abantaila bat, ez? Baina egia da gur bere momentuan ez geniula horretan pentsatu uste dut, ez? Zen era natural batean, zitzaigun ateratzen, eske sonatzen zitzaigun hasta raroa eska egitea edo regea eta gazteleraz letra bat abestea nola horra. Bai. Orduan jende asko esaten du, ez? Espainiako musikari asko esatu dute euskerak soinuritate aldetik baita ere berezia dela, ez dela baduela zerbait eta guretzako autua izan da, baina baita ere hasieran egia da entzuten genuela eska gazteleraz guk egiten genu eta zitzaigun arrotza ez dakiz zergatik. Ez zen naturala ateratzen. Es que además yo creo que para el tipo de música que hacéis, el euskera le da muchísimo valor, es eso, es el sonido, la fonética que tiene, que es como la gente dice, suena como súper agresivo, y es como, claro, encima es, si intentas transmitir como una música de bailar, de pasarlo bien, ¿no? Como... Y sí, total. De hecho, yo creo que así los grupos de ska, sí que es verdad que pasa mucho, ¿no? Hay muchos en Cataluña también, hay muchos grupos de ska en festivales tal. Ska, dub, en plan, un poco todo. Pero yo creo que también, es algo que abre muchas puertas, no porque se busque, sino porque de manera natural, de hecho, hay mucha gente que no sabrá euskera que escuchará vuestras canciones. Claro, bai. Total. Eta nik uste baita ere euskerak ez dakit irekitzen dituen edo ez, baina gu Katalunian egon gara jotzen edo Estatu Espainolean eta adibidez hemen Euskal Herrian kulturari ematen zaion balorea bai ekonomikoa, bueno, jendeak jakitea talde batek atzetik daukala balio behar ekonomiko bat baita ere funtzionatzeko eta nola ordaintzen den hemen edo nola jasotze dute jendeak naiz eta txosnagune bat gaztetxe bat izan guztiak dira kostiente bere oaien posibilitateen barruan, baina kostiente dira ordaindu behar dutela eta adibidez hori Estatu Espainolean guk ikusten dugu eta normalen jotzen dugu gauza autogestionatuetarako edo auzoko gauzetarako, baina beste kultura bada. Hemen kulturari baita ere garrantzi gehiago eman zaio eta baita ere euskarari aukera gehiago, diru laguntza gehiago eman zaio, baina da aldaketa izugarria dela. Kanpora edaten zarenean, ze respetu dagoen Estatu Espainolean, gero Europatik ez dakigu, ez garagon, baina Estatu Espainolean behintzat beste movida bada. Zein motatako gaiei buruz idazten duzue? Orain atera berri dugu 6. diska, orduan 6 diskatan badago denetarik, ez? Baina uste dut betidanik izan ditugula letrak, lehen Julenek egiten zituen, orain Antoniok egiten ditu, oroar, ez? Eta pixkat gure bibentzietatik, ez? Hortik hasita, izan dituzke amodioa bestiak daudela ere, edo gure gazte... Ez dakit nola hausnarketak edo lanari buruz nola ikusten duzun zure etorkizuna edo horlako gauzak ez, edo gauza familiarrak ere, personalagoak. Azken diska hau atera da pixkat gehiago, Euskal Herriari buruz, herri kutxuna ditzen da, igual, Antoniok azalduko du, baina ez dakit, pixkat gure inguruan izan ditugun gauzei buruz, ez? Beti izan da horlako, gure esperientzietatik hasita, ikusten dugunetik, ez dakit. Bai, ados.
Vale, jo, eskerrik asko etortzeagatik. Luego iremos todos a veros ahí a ver qué es lo que hacéis y a ver qué fiesta montáis. Y nada, mucha suerte y muchas gracias. Vale, zuri, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai. Zuei.